Hau Zeanuriko lanpreaben pasausan, lanpreabeko errotan, laminak joaten jakizan astelenetan ez ni eskatu, ez nezalea zira da, ezin eben gozunekin. Norduen, egun beten Holanda bizela, zera, domekea zan, eta hanko bizona, joan zan hauntzetara, hauntze pilatute, zera, bezen osia horretik horrik garro egiteko. Bestuta barri ibili zen, eta berandu behar jakon, da torri zen etzera, eta orduan, arnozu ebe, iaia esne hartu irikiten, joan zan esne irikin tragun hartute erexara. Egon zela, mesa guztien da danean, estomagore utzi zine minegaz, eta, zera, betzara egon zanean zan utzi datzeko hori, zu, eusetu sepazioa dago esne irikin egaz, hori laminari inboten espotzu, astelenean esne irikine, ia sepazeten da. Eta, efectivamente, astelenean torre zirenean emonotzen esne irikine, da lamine guztik aldu zirela, zera, pagoganetatik eta atxetatik eta gado zera, betiko, zera.